usata di salsarete alla colore di con la docente Nuria. Pero para qué estamos aquí tranquilos, tranquilas, que el invierno se acabará. ¿A qué hemos venido? A despertar la tierra, a echar los monstruos del invierno.
Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Elek berri. Bagatoz. Bagatoz ikasleak. Bagatoz gurasoak. Bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez, hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak. Bagatoz indar berriz. Bazatoz? Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Elek berri.